Gasteiz, jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzien fakultatea. Fakultatearen futbol zelaian, ikasle talde bat partida jokatzeko prestatzen ari da Teknopoliseko kameren aurrean. Gure kamerak ordea, ez dira partidaren goraberak jasoko dituzten bakarrak izango. Zelai ondoko eraikinaren goialdean dauden kamera hauek ere, grabatuko dute partidua. Gero, kamerek jasotzen dituzten irudiak, jokoa aztertzeko erabiliko dira. Teknikarien ohiko aginduak jaso ondoren, dena prest dago partida hastadin. Partida jokatzen ari den bitartean, futbol zelaiaren inguruan dauden kameretako irudiak ordenagailu batera bidaltzen dira. Zelaian gertatzen dena, ikerketa taldeak berak garatutako programa informatiko baten bidez aztertuko dute. Monitorean, bideo irudiak eta softwarearen leihoak aldi berean erakusten direnez, zelaian gertatzen dena erraz jaso daiteke programa informatikoan. Azterketan hainbat aldagai hartzen dira kontuan. Horietako bat emaitza da. Izan ere, emaitzak jokoaren bilakaera baldintza dezake. Ez da gauza bera, berdinduta egotea, irabazten edo galtzen joatea. Horren arabera, aldatu egin daiteke jokoa. Modu berean, jokoan nun gertatzen den kontuan hartzen dute. Eremua. Munduko txapelketekin egin duten ikerketan, zelaian 5 zati bereizi zituzten. Baina gaur egun, ikerketa egiteko, 14 zatitan banatzen dute zelaia. Entrenatzaile eta teknikariek gehienetan lantzen dituzten guneak dira eta. Ikertzaileek aztertu duten beste aldagaietako bat, elkarrekintza testuinguruak izendatu direnak dira. Hau da, baloiak duen kokapena, talde bietako jokalariekiko. Talde batek baloia galtzen duenean, edo berreskuratzen duenean, edo baloia geldirik dagoenean, edo beste hainbat egoeratan, zer gertatzen den jasotzea da kontua. Ikerketan, futbolaren dinamikan gerta daitezkeen 58 egoera edo maila bereizi dituzte. Testu inguruak labortura bidez identifikatu dituzte, eta horiekin baloia non dagoen eta zeinek duen jakin daiteke. Aipatutako aldagai horiek guztiak kontuan hartuta, ikerketa taldekoek 100 futbol ordu ikusi dituzte. Normalean, norgehiagoka osoak aztertzen dituzte, baina lana nolakoa den ikusteko, jokaldi bakarra aukeratu dugu. Talde gorriak baloia galdu du. Eskuinegaleko aurrelaria aurrerantzoa. Ondoko marraino iritsi da. Erdiraketa egiten du. Eta aurrelariaren erremate ustela. Defentsak ederako du orain baloia. Jokaldi bera beste modu batean aztertzen da ordenagailuan. Jokaldiaren hasiera 10. eremuan gertatzen da. Eta R-a kontestuan. Gainera, P marka eransten zaio. Baloia galdu egin baitu. Ikertzaileak jokaldi horren bilakaera zein gainerakoena, gertatzen den guztia, horrela jasoko dute ordenagailuan. Futbola da elkarrekintza, beraz, ikerketa asko egiten dira, baina bakarrik baloia daukan jokaleen ekintzak edo jokabideak aztertzen. Guk kasu honetan ikuspuntua atzatu dugu eta saiatu gea jokaleen arteko erlazioak azalaratzen, deskribatzen, sekuentzia horiek deskribatzen. Partida bat zatitzeko, batez beste, 8 ordu erabiltzen dituzte. Ikus dezagun beste adibide bat. Cocu. Ante Bilic, le ha quitado el balón limpiamente Bilic. Boban. Ese es Asanovic. Abre para Prosinecki. Vamos a ver, Asanovic va a entrar solo. Está Zucker aquí solo. Sí, está Zucker y también Boban. Boban deja para Zucker. Va a probar el disparo. Gol. Ondorioak ateratzeko ordua da. Munduko zein 3 txapelketetako ikerketari dagokionez, esandakoa. Futbola ez da ezer aldatu. Ondorio horrek ezbaian jartzen ditu futbolaren ustezko sistema irekiak. Kaotikoa da, informazio guztia badakigu zer gertatu daiteken partidu futbol batean. Baina ez dakiguna da noiz gertatuko den eta nola.
Baina jokalari batek egin dezakeen baloiarekin argi daukagu. Aurrera egin, gelditu, pase bat eman, jaurtiketa, baina noiz egingo duen hor dago incertidun berea, horretan datza futbola. Inork ez daki nola jokatuko den 2010ean Hego Afrikako munduko txapelketa. Baina argi dago, araudian aldaketa nabarmenik gertatzen ezpada, jokalarien eta taldeen jokabidea eredu jakin batzuen araberakoa izango dela. Bien bitartean, ustekabeak gizakion ezuste gaitasunaren ondorio izango dira.